Kaixo, ongi etorria, irudi honen azalera kalkulatzeko lehenengo jakin behar dugu ze irudi den. Eta errongoa da. Horregatik, formula jarri dezakegu azaleraren behintzat. Azalera berdin, diagonal handia, bider diagonal txikia, zati bi. Eta galdetzen digute baita ere perimetroa. Eta perimetroarentzat oso erresa dugu, ze errongoak lau aldeak berdinak ditu. Orduan, perimetroa izango ditzake, alde guztien batura. Bakoitza 34koa baldin bada, egin behar da, bider lau alde ditulako. 126 zentimetro. Orduan, perimetroa aurkitu dugu. Orain, falta zaiguna da, azalera. Diagonal handia badakigu, bai, hau da diagonal handia. 55, txikia falta zaigu. Orduan, txikia jakiteko atako dugu triangelu bat. Adibidez, hau. Ata daiteke 12. Atatzen hau. Eta nik badakit hau baren, 34. Falta zait, beste kateto bat, hau kateto izan batzakek, ze hau hipotenusa da, luzena. Zer bada hemendik horrea doana? Ba izango da, diagonal handiaren erdia. Eta hori da, 27,5. Falta zaigu, altura. Orduan, altura zer da, diagonal txikiaren erdia. Jarriko diagonal txikiaren erdia, gero biderbi egiteko. Guazen, Pitagoras erabiltzea, esan dugu hau dela luzena. Orduan da, 34 berbi. Berdi, diagonal erdiaren karratua, gehi 27,5 berbi. 34 berbi, 1156. Berdin, diagonal erdiaren berbi, gehi 27,5 berbi. 27,5 berbi, zazpireunda, 56,5. Orain egin behar dudana da, batutzen aurra bezala kentzen. 1156 ken zazpireunda 56,5. Oida, diagonal erdiaren karratua, kenket egiten dugu orain, 389,75. Oida, diagonal erdiaren karratua, oan, zei barut, erroa. Azten datako zait, ogatzen egitea, 389,75. Berdin, 19,89. Ez dut borobiltzen boruz, zeurekoa irua da. Hori da, zentimetro. Diagonal erdia hori badima da, 55, eta txikia, 19,88. Zentimetro eta zentimetro. Azalera berdin. 55, bider, 19,88, zati bi. Horran. Berri galiko dugu. 55, bider, 19,88, zati bi. Tratatzen zegu, 10,89,55 zentimetro karratu. Eta hori da, errongo honen azalera. Trapezio honen azalera kalkulatzeko lehenengo formula jarriko dugu, ikusteko zer falta zaigu. Trapezio bat delako. Orduan, azalera berdin. Oina handia, gehi oina txikia, bider altura, zati bi. Badugu oina handia? Ba ez. Oina txikia? Bai, oina txikia da, 16. Badugu altura? Zazpi. Perpendikulara. Orduan, kalkulatzen badugu oina handia, jakin dezakegu bere azalera. Oina handia dentzat lau dugu, baina ez dakiko emendiko nahi zen baden. Orduan, egingo duguna gauza bat, triangelu bat ateako dugu emerikatetan. Boiti bera? Orduan, emendiko nahi badakiko zeman urtzen duen? Bai, goikoaren berdina, 16. Orduan, horrengoz, lau gehi 16, hogei goaz. Falta zaigu, zati hau. Orduan, zati horia jakiteko Pitagoras erabiliko dugu. Zergatik? Ba, hau 11 bada, eta hau badakigu zen baden, honen berdina, jakin dezakegu hau. Atako dut triangelua.
7, eta hau ez dakigu. Horra jarriko dugu, isa. Orduan, zer da irutan hipotenusa luzeena 11? Jarriko dut orduan, 11 berbi, berdin 7 berbi, gehi isa berbi, hau da 121, hau da 49, 121, ken 49 berdin 72. 72 berdin isa berbi, 72-en erroa kalkulatu behar dugu. Eta ematen dugu 8,48 bost, oran da 49. Borobituta, zentimetro. Orduan hau da 8,49. Zer bada, oin handia, esan dugu, 20 gindoa zela, beste 8-ekin, 28,49. Horra, hiru datuak baditugu. Erabili dezakegu formula, azalera kalkulatzeko. Azalera berdin, oin handia, 28,49. Gehi, oina txikia, 16. Bider, altura, 7, zatibi. Hoi kalkulara esatuko. 28,49. Gehi, 16. Bider, 7, zatibi. 155, eta borobituta 72, zeurengoa bost da. Eta honekin bukatzen dugu problema. Beste bat arte, agur.